Bueno, Tolosako minbizeren elkarteak golf txapelketa benefikoa antolatu du. Kontatu guzu zein helbururekin edo zertarako antolatzen duzuen, ze aurtengoa ere ez da lehenengo urtea. Ez, ja 11 urte daramago hemen Goiburun golf txapelketa egiten, eta izango da hori hurrengo igandean, urriaren 26an. Goizetikan hasiko da txapelketa eta gero ja premioan banaketa izango da arratsaldeko 6ak inguru. Eta oso pozik gaude ze aurten denda, jatetxe eta taberna asko parte hartu dute gurekin antolatzen gure txapelketa benefikoa. Ze azkenean txapelketan helburua da dirua lortzea bai investigazio onkologikorako eta elkarteko zerbitzuak doainik emateko gaixo eta senidei. Eta txapelketan egiten dena da jokatu, golf modalitate bat, aurten izango da mexikana deitzen den txapelketa modu bat, taldeka jokatzen dena, 4 pertsoneko taldeetan. Eta gero txapelketa irabazten dutenei edo zozketan parte hartzen dutenentzat opariak, aurten Tolosaldeako denda, taberna eta jatetxe askok doainik eman dizkigute. Irailaren hasieran egin genuen bilera bat, 40 bat pertsonekin, voluntarioekin, zonalde honetatik, eta lagundu egin dute 40 pertsona horiek, voluntario horiek, dendaz denda juten, entregatzen pixkat informazioa, hitz egiten dendariekin eta tabernariekin parte har dezaten, eta egia esan azkenean Tolosaldeatik 153 denda eta taberna parte hartu dute. Tolosan izan dira 104 inguru, Ibarran 24, Zizurkilen 2, Donostiko 5 pertsona ere parte hartu dute, eta Bilabonako 18 gutxi gora bera. Orduan, hor jende asko gauza desberdinak oparitu dizkigute, lora dendatatik loreak edo landareak, jatetxetatik bazkari eta afarientzako baleak, ia apaindegietatik ere tratamenduak, edo dendetatik arropa, jostailuak, denetatik egia esan oso ondo erantzun du jendeak eta oso pozik gaude. Jendea animatza besterik ez da gelditzen orduan. Bai, hori da, txapelketara animatzea, edo bestela naiz eta golfera ez jokatu, erosi dezakezu tiket bat 5 eurogatik zozketan parte hartzeko, eta segurazki opari eder bat tokatuko zaizuela.